Ongi etorri hemen saiora, gaur hemen gaude berriro ere, bakizute amatasunetaz, pluralean, feminismoetatik, edo pluralean, hitz egin nahian, eta, bueno, edo ikuspegi feministatik hori da. Emakumea erdigunean jarri nahian, eta hori gaurkoan, bakizute saio guztietan bezala, gonbidatu bat ekartzen dugula gurera, eta gaurkoan, ainarak aurkeztuko digu, gure gaurko gonbidatua. Bai hori. Eneritz Urkola Agirrezabalaga, dugu? Agirrezabala. Ja, lehenengoan ja akatsa. Ez da larria. Eneritz Urkola Agirrezabala, duela lau urte izan zen lehen aldizama, eta duela hiru hilabete bigarrenet. Erditze ondokoak dakarren tsunami emozionalaren erdian dago oraindik. Guztiok egon garen tsunami horretan, bueno, bai ontakoak behintzat. Jaioberriaren beharrak eta lehen semealabaren premia kasetu nahian, eta askotan beste hoi gertatzen zaigun bezala ezinean. Erditzen doko baliabide eskaziaz eta sostengo emozionalaren beharra zarituko gara gaurko saioan. Ongi etorri, Eneritz, eskerrera eda. Nenein nuazteko, zer moduz? Obe? Ongi gaude. Ongi. Bai, bueno. Hau ja ohitura bihurtzek pluralean hitz egitean, ongi nago beharren ongi gaude. Zila. Baina ongi nago. Baina ego sintomatikoa izatu. Bai. Banitas ongi nago. Bai. Jari, ez que, bueno, anegota, ja, anezen nengo anegota, baina horretzen ez, digere, hasieran, nera izpak esan ziala behin, ez? Nola, zomu zaude, eta senintzela erantzuten nire txikietaz, ez? Ba, ondo loin dute, zekitat esan zian, zuri galdetu dizut, zu nola zauden, zuri galdetu nahi zura horrak nola dauden, ez? Bai, bai, ostras, bai. Hori fusio nivela, txabas. Lantzik, bai, ziburu bat. Eta, bai, hori da, eta bestea, txikiak ongi balin badago, nola normalan jazu ontzat ematen zean, bezetan, bale, ez da, ongi gaude, eta kitxo. Egia da, besteak izki balin badago, ja horrek eguna okazten dula prozesu ontan gaude nien, ez da? Bai. Bai. Esan gure txoa. Bai, denei galdete izugu, pixka eta lehenik eta behin agian zuek zuen burua orkestearena, ez? Bueno, testu inguru ontan beti ere, oza, gaur eta hemen Eneritzek nola orkestuko luke bere burua. Right. Ba, Eneritz naiz, gaintzan, Nafarroako gaintzan bizi den anoetarra, bi aurren ama, ba, esan duzuten bezala erditze ondoan eta horrek suposatzen duen guztiakin, eta ideologian feminista esan nuke, gero praktikan, ba, bueno, ba, egunerokoan, bueno, ba, gure kontra esanekin, eta korapilloekin bizitzen, baina, bueno, ideologian feminista, natura zalea, eta kultur zalea. Oso, gutxi gora, da? Kurrikulum kompletua. Ez da, bela argazki polita. Bai. Eta, ziko, pixkat gai, mardularekin edo, amatasuna eta herriaren arteko harremana. Nola definituko zenuke? Bai. Ba, horren segika da bilkiten gauza bat ez dela definituko nuke errua. Ez dut uste ama izan naizenetik, uste dut emakume askok gugan bizidegun zerbait dela errua, ez? Desiatzen ez ditugun egoera askoen erantzunkizuna gugan jartzeko joera degula. Eta ni behintzat ama izan naizenetik are gehiago. Aurrak hau falta dulako, bestea dulako, hau da, erruak asko matxakatzen hau. Eta eguneroko lana suposatzeit, hortik askatzea, ez? Sentitza, bueno, a ber, hau kendu, hau ez, betikoa, ez? Alik eta ondoen egiten naizea, ez ez ezer borondate txarrarekin egiten, orduan, kulpa kanporaz, baina da inertzean asko pixatzen duten. Eta zesan gozien, kegello, barrutik sortzen den errua dela edo kanpotik jasotzen dena? Ba, nahi, barrutik esango nuke, baina ez dut uste berez sortzen den zerbait danik, ez? Nik barruan sentitzen dutena, baina kanpo begiratik edo. Edo kanpotik, kanpo espektatibetatik. Bai, gizartean, ez, dauden rol, dinamika eta hoie guztiak, ematea gaitu ama perfecto bate izan naira, ez dakit zer den ama perfectoa, baina badago ideal hori, ez da, denera iristen den, dena egiteko gaiden dena
alako modura egiteko gaidene ama hori, eta karo, sorrera etzeanean iristen, ba kulpa datorrez, barruko kulpa hori, baino kanpoko espektatiba gaietatik. Bai, hori ez da behar, ez da, behar propioetik, ez askotan txikien beharretatik urabiatzen, ez? Hora, hori kuriosoa da, zen errealki, dire gauz asko, ongi daudenak. Ongi daudenak. Bai, ongi daudenak. Horrela kursentziarik betetzeko, edo. Bai. Ez, eta esan nola, hori, dizaiguk gogoeta ingenulako gure taldean, ez? Eta, maztakit, guri sortutako gogoeta zen, edo kanputik erosi genuen, baina, esan nola, ez? Eta esan dut, it. Bueno, jo so, patriarkoaren pixua, ez? Ez, emakumeak denok, azkenean modu batean bestela pairatzen dugu, baina, norbaitek esaten duzula, ez? Agian nire bizitzen zehar, eskapo egin alizan diot, ez? Patriarkatua modu konstiente baten edo oso presente baten bizitzari, baina ama bilakatzen nahi zen momentu, ja ez dago eskapatoria. Eta hor bai, sentitzen dut, honen arte agian saiatu zara ekiditen, edo askia izaten, beste auto batzuten, baina amatasunaren bizipena sistema hontan, pasako zaituen budu batetik, zeinetan patriarkatuaren pixua jasoko duzun, bai, ala bai. Bai, ze horretzo destu erdigunen, ez? Hor ja, o aurra, ez? Hor dan ja, aurra daintzat, bizitza, orduan, eta gizartak esango dizu aurro hori nola azti behar duzun, eta horregatik zuk nola jokatu behar duzun etengan, ez? Eta gero, ikus da hor, konparaketan ere erortzen gehala, ez? Besteak nola egiten duen, eta beti ikusko dituzu besteak hobeak. Zu baino hobeto egiten dutenak, eta, karo, konparaketa hori ere, ba, oso mingarria da. Oso ba, ez da, lehenengo saietik, bueno, hori Erika Lagomak lehenengo saietik izan genuela botazuen, ez? Amatasunak gaur egun gure sisteman ekartzen duen triada hori, eta, bueno, nire uste ez garrantzitsua da ateratzea, bai baina gaitan atzitzen, baina eskera da, errua, paia eta bakardadea, ez? Eta hiru horiek daudela, ez? Kasi bizipen guztietan, modu intensoago dugu gutxiago batean. Eta, ostras, hori da, oza, horrekin aurrein bar diozula amatasunaren bizipenari, ez? Bai. Eta borroka konstante batean egon, horiek gainditzeari begira edo ezakit. Bai. Eta epaiarekin esaten zenuna, ez? Oza, hori oso esanguru, oza, ditzein izan dugula, ez? Baina hori beti da, komo dikotomien baitan, ez? Hori titia bai, titia ez, porteo bai, porteo ez, koletxo bai, koletxo ez, eta azkenean. Zuri edo ben. Eten nabean, ez? Eta txulia dagoena eta beltza da gaizki. Eta hori baino, karo, tartean, ez? Tartean bitu zenbat aukera dauden, ez? Eta norberak berea dauka. Baina beti ikusten ditugu besteen txuriak eta zure grisak, ba ez du balio, ez? Bai, eta bai. Genen horberen erabaki potenteak hartzen ditugu pasunetan, ez? Eta soilik esperientzia hartuko dut, edo murriztuko dut zera zure bizitzan, zure izaeran baitan eragiten dutenak, ez? Hasiera ereduetan ere bai. Azkenean, askotan egiten duzula ere konparazioan, zure lekuak kokatzeko edo ez, eta nik uste dut hor, amatasuna lagungarria dela momentu batzutan nolatzen duzunaren arabera, ez? Esaten, nik ulertzen dut orain, leno ulertzen ez dituen gauza batzuk, edo jarrera batzuk, nik ikusten dut amat oso haserre, ez, brande ez, edo, ulertu dezaketu, lehenu esaten nuena. Ez da, pazientzia pixkat ez da? Hori da, pazientzia pixkat, horrela zen, gure, ber, ez, otra hori izin du barra, ondo izin barra dira, bai, goxo, ondo izin bera. Eta, bapatean, sentitzen duzu empatia hori, baina badago ere bai, zurea, badago beste bat, eta hau emakumeak txikitatik ez ditu gaituztenak, jartzeara, ez, hori bai, askotan aipatu dugu, zurea justifikatzeko bestea zegaizki egiten ari duen kuestionatzera. Yes. Eta nik uste dut hori apurtu behar dela. Apurtu behar dugula behitzat feministen artean saiatu behar dela epai hori eta zera apurtzen. Ez? Alduena egiten ari da, dituen baliabidekin. Eta ezin dugu asko egin, sistema hau daukagulako olz. Begonean, ez sistema, bizilagunak, ez da egiten behar. Hortaz, goazen gure artean, ez, eren alde honak eta txarrak ditu honek, bizitzaren erabaki guztiak bezala. Bai. Eta zenbat erabaki hartu behar dira, nidaukat sensazioa ere. Egunean zenbat erabaki hartzen ditut, ez, erabaki guztiak ez dira honak izan. Claro, ez que bizitzen da. Eta estadistikoki, ez da, dira. Hor dut, eta ikasi behar dugu nik uste, hola hartzen, ez,
niri beste ama izan aurretik nire aurreko bizitzan zenbat kostatzen zitzaian erabakiak hartzea eta orain da pinpan eske ez dago beste modurik en hiru hilabeteko aurba daukazu etxean bere bizitza dago jokuan ez dakit nola esan ezta oso presazko premiazko erabakiak dira ordun tita eta eragi da denak ezin dira onak izan baino borondate onak india denak ez eta normalan oso resolutiboak hori bai izaten da hori ez eta hori egia da igual eta gelditu behar zaigu, segurazki kontziliazioaren megagaia pixkat oso zeharka ukituta eta sakonean jo gabe, baina entzutenean behin bat zuen zela. Ni empresario bat izango garrantzio zuen, nila bakarrik amak diren emakumea kontratatuko nituzke, zera, beraie, baina jakintza handia hori gauzak, ez? Osa, aurrera namaten eta eraginkorrak izaten ez dago. Bai, alaxe da, bai. Eta iraultza hori hola da, zuk lehen nola ikuste zenitun amak, azierak, nola ingo nituzken gauzak. Eta batean, zugan etortzea esperientzia, eta, buah, kremaiera, eta aldena, ez da? Txokolatea ematen badio arratxan de guzietan bizira uten ari du, eta guazen ez, oza, lasaitea, pixpagat, zein da bere kontestua, zein da, ez, eta bueno, eta bakoitzaren gudak, zen guda guztiak, lehenengo ezin da dena kontrolpean eduki, ezin ezkoa da. Bai. Eta zaiatu geha eta ezin da, ezin. Ja, evidentzia bat. Zaiatu geha eta ezin da. Eta gero, borroka guztiak, ezin dire bat. Ezin, laro. Laro, bai. Hori guk, nerea mendizabalekin guraso eskolan eta aipatzen dugu ez. Beti ezin da helburu guztiak beten. Hau da, jarri behar dira lehentasunak. Zure helburua da gaur, zure aurrak bakarrik jatea. Bale, posen bai oso txokolatea, bakarrik jatea nahi badezu. Gaur zure helburua da, zure aurrak jatea barazkia. Pues igual, zuk eman behar diozu jaten. Ez dakit, daude helburu txikiak jarriz dena, egun bakarrean ezin da. Bai, ezin da. Eta buspuri da. Eta batzutan, namore eman behar zula gozatzei, busbiziak ez zitzulako ematen. Eta hori puntu ez da, bai. Eta, klaro, baina hau mikrofon aurrean hemen zerreiz esaten dan, eta gero egunerokoan, bueno, ez, tripako min, zero korapillo, eta... Bai, baina bueno, hori eitzei, oza, eta gainera saio hauen ustean eskotan itzein dugu bueno, feminista edo, ozan, orokorrean idealista eta gero koherente izatea, ze nekagarria den. Pero zi, ez, oza, eta da, gori praktikoan bat, eta gara, nik hori esan eta amatasuna bai izan da, kara, ze, ez da bai datu teorikoki edo idealak zeitzu ditugun, egon gaitezke oso ados, ez, baina gero hori praktikan nola eramaten dugun, eta amatasunak bai ekartzi zua, como egunerokotasunera de, venga, eta berai, aplikatu, hori da, ez? Bai. Eta agunera betasunean, egotea aplikatu nahian, edo, eta eri zela denera iristen, nekatzen dugu asko, eta batzotan egiteak horri ez diot begiratuko, edo ez mezko erenta izango, eta puntu, eta ez gertat. Eta igual ikasketa bada, kontrasan horiekin eta inkoherentzaiekin ere bizitzea. Nahi. Ez esatea, bos jazta, bos horrelen ez perfektua. Baina, bai. Baina hori egin bada ere ariketa. Ez da, erdua bada. Inertziak bestera eramate gaitu. Bestera. Nahi. Ordan inberda beti konstienteki esan, bueno, beste bidera. Eta ondoan badauzun, norbait, gogorarazten dizuna beste dela bidea, zorionekoa zu. Ja. Ez, ondoan diot etxean, lagunan, nahi dezuna norbait edo talde, baina, karo. Gaina ondoan baldin badezu inguruan jendea, ez? Bueno. Eske, hola, ba, klaro, ja, kendu ere. Ondotik. Horri ekendu. Bestera eramate zaituna, ez esango ezuna lasai, dena da ongi. Lasai, dena da ongi. Hain, erlatibizatza. Bai. Eta gaur, zurekin, nahi genuen pixka bat ere, gai, bueno, potente bat eta aritu amatasunarekin lotua goena dela, ja, oza, ez askotan, amatasunaren irutegia, ja, semogume bat aurduun, ez? Eta gero erdi itzazkitza egiten da, eta gero erdi itzen duan, nahiko... Hori ja, ez lehin beste hitz egiten, eta gero ja, egia da, amatasun ere dugula irudi bat, dela soilik umen iniak direnean irudi hori, ez? Gero egia da, aur helduagoen, egonera, aben, edo, helduen gurasotasunaz, ere gutxi hitz egiten dela. Baina prebi hortan ere badago, fosat dela, amatasunaren desioa, ez? Eta hori ere, eta horren buelden tabu asko, ze hori da, ez, ama izan nahi eta ezin, edo abortuak, abortu espontaneak edo abortu bilatuak, fertilizazio prozesuak hori ere gaur egun
bueno, sorten nahi den amalgama, eta, bueno, ya ez dizut esaten, erproduzio, esplotazioa, zentu horretan. Zagitzuk, zure kasuan nola bizitu zenun desio hori? Nei antxiedadea hitza etortzen dit, ez? Fase hortan. Ze egia da, normalean, lagunen artean, edo bestela, izketan astezea, ba, ama izan eta, edo ja ama naiz, eta normalean da, nahi nun, eta ja ordu nahu, eta denak ondo, ez? Baina besteaz, ama izan eta ezin dut, aurdu nago abortu bat izan dut, ez da egitez, ez da asko hitz egiten horri buruz, ordu zuri gertatzen zaizunean, ez, iritzen zaizula da, saunei bakarri gertatzen zait. Eta gero bat lotik da. Bai, baino ez da konpartitzen. Ezer. Ez da konpartitzen behintzat ordu arte ez bazea ama izan. Igual, ja ama bazea eta, bueno, ja igual hor kontatzen hasta zaizkizu gau jendea, baino banaka, bueno, igual zuk zerbait esaten badezu, nahi ere, baino a priori ez da hortaz hitz egiten, ez ordu. Claro, ama izatea erabaki eta hilabete bakoitza, ez, hileroko bakoitza, nola bizi duen emakume batek, ez, eta niri nik antsiedade handia esango nuke. Zer eta dolu txiki bat azain hori hilabetero, ez? Bai. Aur bat izan ez bazenu bezala barruan, eta tak, atera izan bazilitz bezala odol horrekin, ez da? Eta hilizan balitz bezala. Eta, ezakit, niri zalantza sortez zait, antsiedade hau den, osea, nire lesioa ez da bete eta min hortatik, baino ez dut uste hori bakarretan izenik, ama izateaz aparte beste desio batzuk ere baditut bizitzan, eta askotan ez dia betetzen, eta, bueno, ez dut alako ansiedaderekin bizi, ez, orduan, ez dakit hor badagon alako gizartaren mandatu bat, orden bat, ikusarazten dena, ikusezina dana, guzti horrek ez, zure buruangan, ba, konfiantza gutxi izatera eramate zaituna, esateko, jo, pues ez naiz gai izango, ez? Bai, ez dakit hori. Oso potentea da, nik horren apologia egiten dut, eta nik dut aldoa guztietan, oza, nik nire kasuan, nire lehenen gordo nireako fertilizazio prozesura jo nuen, a priori ez duanean arazo nabarmen bat, ez? Baina berdina azkenen, bai abete, zila abete azkenen, eta da, matxake bat zure buruarekiko, ez? Eta dolu hori, baiz aurduan gelditzen, eta gainera, bueno, saiatzea, ez, beti itzaiten dasko, burua eta gorputzen arteko harremana, orduan, bueno, pues, blokeatzen nahi baldin manaiz, horiek ere zulagun. Ez. Eta, gara, da, baina garretzaia naiz, gaztea naiz, parrandan atertzen naiz, orduan hori egiten nahi baldin manaiz, igual ez naiz, igual nire errua dare bai, ez maizako zaintzen ari, ez fisiko gizait, orduan, claro, sartzen zara bukle baten, bai. Erotzen altze dela, eta dela oso gogorra, ez azkenean zabe, zure burua epaiten zuzeun ere temon gabean, eta esatu duzuna, bueno, pues, ontaz askatzeko, pues, egin barut parrenda bat eta salgatu behar nahi zakitzen, baina gero urrengo gunea, eta beren ikera pierra gazko, baina. Hirda egin dute. Bai. Eta gaina da, astez asteko borroka bat, ez? Gaina eske, nola, zikloa, guazade txopolgo, jereko jetxi zeizulako, eta gero, baina eskandikan, bi ama bostu gunea, gomerrezu bat tope, berriz larruta egiteko, oza, da, txunai, ba, txunami emozional ikera garria, eta gara, hori ez, berriz, gure burura goaz, eta bez, eska hau esan egin behar, eski hau behar, eski hau ezak izer, eta kontrol hortan ezin da zer sort. Ba, esan. Baina, klar, ez zaila dan hortik askatzea, ze aldi berean, kontrolatu behar dituzu data batzuk, eta ezak izer, ez orduan hor, nik antxera den dia, sentitzet. Eta nik ero, osea, nire kasuan bai azkenean hori, fertilizazio prozesu batera iritsita, niretzat harridura de zenbat emakume gauden hor. Ja. Eta esatu zula, eta ze gutxi hitz egiten den horta, eta nire horregatik esatut nik egiten dut modu konstiente edo ez da baten normalizatzea dira begira, esatu dut, ostras, osea, pues, lautik bat dira sort, emakumeak bizitzen ditugun abortuak, baina fertilizazio prozesuan ez dakit ze portzentaia den egongo den gaur egun, baina hor nahi beti kontatu dira dene, eta herrira joan, eta gaseran flipatzen nuen dezen malat, mellizu eta bizki dauden, eta uste nuen dena, eta zen gomun, kare, eski dena gara in vitro prozesu bidezko zen, eta zergatik ez da kontatzen, zergatik ez da hitz egiten, ez? Eta horren badago lotxa puntu bat ere, ez dut lortu, modu naturalean iristean imperfektua naiz. Bai,
Eta imperfektoa naiz, pues bai, bueno, bai, imperfektoa naiz. Ni horren zama, horret, emakumea amadikotomia horren zama, gainera. Ja. Gainera, amatasunan modu bakar batean ulertuta dela amatasun biologiko. Ja. Yes. Aizte gauza bada, nire emakumean ez da erabaki eta ama ez izatea. Bueno, horrek beste estigma bat izango, baina gero bere erabakiz ez, baina. Emakumea naiz, ama izanet eta ezin dut. Ostras, hori ja beste pixu bada. Gure kasuan, genuen jo azkenen fertilizazio prozesuetara, naturalki gelditu nintzen ordu, baino, bai lehenengo aurraren ordu eta bigarrena, bueno, izan zen hilabeteak. Ba, nik orabera hormonal batzu dituzalako, eta ordu hori egon kortu bitarte, ba, nire gorputzak, ba, etzun non hartzen, ez? Ordu, baina hori ustea, ez da, esatzea, bueno, ba, bizitzan jarriko dut konfiantza, gertatuko dela, pues ez da gertatuko, esan, ez dugu hori egiten, ez da, como, gau, hilabeteak, mierda, aukera gau gutxiko bezala, ez? Pentsatu behar, amen, gau, beste hilabete bat, ez da aukera gau, ez, mierda, aukera gau gutxiko. Kragotxigo eta dema guztian, buru jaten. Eta gero presio eksterori, de zutaba pasaren arroz, de gerantara da zaro, nik neukan kalkulatzen nula ekize deinetan ama izan, eta ez da betetzen ari, eta horrere, pues, gure sistemen... Bait, ameran beti azken hiru galdera laburrak ite ditugu. Bueno, bat, da, no, kurioso, badago zerbait gustatu izanen litzaizukena jakitea ama izan aurretik. Ba, nik uste, gauza asko esaten dizkigutela, ama, guraso izan aurretik ez, baina egiten, zean arte, ez dituzula ulertzen, ez, ba, loarena, edo, ez, ez dazun lorik ingo, da, gero kontatzen, ostras, loa, gauza asko, ez dakit, handeukan emezora eta puntatua, bai, uste dut, lehen aipatu dugun erruan, ez da, aurrak zaintzea bezain importantea dela normere burua zaintzea. Ni uste dut hori, baina bigarren amatasun hontan, presenteago daukat, baino aurrenekoan, bat ere, eta tere nintzen oso mugara konturatu nintzen arte, bueno, oza, ez dago ongi, umeari ez dio bat ere ongi egiten. Orduan, ze importantea den hori zaintzen jutea ez, bestela zaila importantea, eta zaila, bestela transmititzen diozun guzti hori, ez da? Ja, bale, zure gatik, aparte, ez, norbera gura zaintza zein importantean, baina ja, eske, ongi egin nahi duzun hori ere, bestela ez duzulako ongi egiten, ez bazaude, zer horri ongi ez, eta hori kulpari gabe egitea. Esatea, bueno, rato bat behar dut, hau behar dut, ez dakit, denbora behar dut, ez dakit zer behar dezun, baina egin, ze, eskertuko dizu zure buruak, eta indaren bak. Hori estimatuko nuen argi eta ozen esaten norbaitek ama izan horretik. Ja. Eta ze superpotere gustatu kolitzaizuk edukitza? Ba, unean unekoa gozatzen jakitea beti. Carpe diem. Bai, une oro. Bai txikiekin edo bizitzan, baina batez ere txikiekin. Eta askotan ez gara, ai, eski gero torriko da, eta gero espektibak, eta gero idealak, eta ez momentua. Ze intensidade hortan ez, erditze ondoren intensidade hortan, karo, ez atxeginek, edo egoera ez atxeginek, alako, mentxio hartzeute ez da, nekea, serreak, ez dakitzer, eta gero egiten dode, hain momentu politak baita ere intensidade hortan ez, bere partxoak, bere begiradak, begitako brillo hori, maitasun hori sentitzen dana, bueno, nik eske orain arte ez dut inoiz sentitu, maitasun hain intensoa, eske oso intensori ez, orduan, hortaz gozatzen jakitea, une oro. Bai, dozaia. Bai, esaten zen egin da, komo nile nengoak inez ningon denbora gozien, etorkizone begira de, ai, nesik ingo dau, eta orain nire estakin nagotetik nostalgika. Zeran, guai, ya está. Lagu, egor hemen presen. Hortxe, bai. Eta azken galera, bueno, saiatzen gara, aldarrik apen batekin bukatzen edo, bai honekiko, amatasunekiko, zein ustuzu dela gaur egungo aldarrik apen. Bai, gainean utzi nahi duzuna. Bai, patutakoa. Erditze ondoan osasun sistemak zaintzatik modu integralean erantzutea, profesional desberdinekin, eta hor nahazta bai profesionalidade, baina baita ere zaintza, konfianiza, goxotasuna, bai, amak behar duen horri erantzuteko, ez edoskitza bada, ez edoskitza da,
almorran almea almorran adia berdin dit, baino hori eta zaintzaren zaintzarako baliabide ekonomiko eta soziala. Bai, hori jarriko nuke. Eta gero, ez dugu aipatu, baina hori feminismotik eta holako espazioak mesedez, sortu behar ditugu gehiago, feministok gure artean hitz egiteko, epairik gabe, feministok eta amok, ba hori, pues arintzeko hauz, bestela egunero motxilagoaz kargatzen eta askotan ohartu gabe, ez, zulora eta baita esaten genuen triada hortako bakarda dena gainditzeko. Gainditzeko. Hori behintzat, humore pixkat sartzeko. Eskertzen da. Bai. Azparra egiteko, baina nire zulo horretatik esku bat edukitzen. Bai. Nikan tira eta ez aizpatasun hori ere ba indartzeko gai honekin. Bai, bai. Ba, maitzeko gonbidatu guztiei oparitzen dizuegun antifaza eman nahi dizugu, ziren eritz. Bueno, ba, azkenean, bueno, ba, eskerrak emateko hemen egoteagatik gurekin, eta, bueno, pues denei, esaten dugu nahi baduzu zulo batekin, eta superheroi bilakatu zuek zerrek ere, ba, azkenean dena gure txikitasunetik eta kontatzeko dugun tatik, ba, ba, mai gehiagoen tan jartzea garrantzitsua delako, eta, bueno, pues eskerrak. Zer latxe den hartzeko, eta, bueno, hori eritze pentsatzen. Gero egiteko, hola, etxean, aislatzeko, mundua, da, dimito. Bai. Ja, bueno, saiatzen gara ari ez, eta mezer ezen daia, justu superwoman horren kontra, oza, ez gara dena perfecto ireko gai, eta ez dugu nahi ere, baina, bueno, pues hortatik ere, pues hori balorean jartzeare, bai, ez? Gure alegin hon guzti hori. Hori da. Baskarrik asko zuei, banetorren ere kezkikin eta bar, ez dakit gaur esan dako bihar sinatuko nuken, baina gaur esan da gelditu da, eta horrek balio dut, mi esker. Eskerrik asko, nahi.